Bideo honetan azalduko dugu nola ireki solido bat tornukoa eta bere geometria estraitu gero mekanizatu ahal izateko. Vale, estarako kontrol de dokumento honez, eta irekin jarriko gara, abrir, eta abrir honetan esan dugu gure kasuan punto par da, solidosekoa, orduan punto parrera joaten gara, eta nire kasuan deskargatzen da, P203.par, artekak egiteko. Orduan, irekiteko esaten diogu, eta kokatu digu honela. Vale? Gure kasuan, hau giratun barra daukagu. Vale? Orduan, selekzionatuta, horian jarrita, modificar, eta esan dugu rotar 2D, X0, Z0an, eta jarri nahi dut, eunda laro gehiz, bezik eta laro eta margadu, sentia esatzen dela, usted, inizial. Eta hor daukat. Vale, orduan, ja, orientatu dut behar dudan lekuan. Bai, rotarrekin. Ondoren, selekzionatu dekan daukagularikan, vista, ajustar, stock visible, hemen daukadan, ajustar, hemen daukadan, ajustar, stock visible, izquierda, repetición va a acabar. Vale, daukagu modificar, hemen bera joan da, eta hemen begia jartzen dira. Inglés ez dator, baina, bueno, hau da, ajustar stock visible. Vale, ajustatuten zaigu gure diametrora. Vale, eta pieza horre eukiko denite. Behin, hau daukagularikan, bai, egin behar duguna perfila atera. Vale, hortarako, esan behar duguna da, hemen perfiladorea, aurreko metzela, bai, baina lehenengo hartu beharrean, lehenengoak ateratzen digu beko aldea eta goiko aldea, iruki txiki honetan hartu behar dugu bigarren aukera. Bai, eskuno honetan. Eta hemen ikusten zen nola, bakarrikan goikaldea ateratzen da. Eskuineko botoiarekin, selekzionatu ondoren, esaten digo, perfil, eta inizial. Eta listo. Baina perfiladorea itzaltzen dugu, eta solidoa fuera. Ez du ezertarako behar. Vale, bolsara joaten da, bolsa hau da, bai? Eta ja, geometria daukagu, esateko menua presentatzeko, optima presentatzeko daukau, dimenzioetan kontrol dokumento honetan jarriko honetan, bilimetro bat hemen, edo bat gehiago, hemen azirako material 85, bai? Eta ja, geometria daukau, mekanizatzen hasi alizateko. Azteken behar dugula, lehen esplikazioan bezala, azteken egin dut. Hau da, geometria egiteko da. Zer kontutan euki behar da, errepasatuaz. Alde batetik rotatu behar dela kasu batzuta, segun eta nola dagoen orientatua pieza. Bigarrena, ajustar stock visible, ikusi duguna hemen eta hortarako solidoa selekzionatuta egon behar du. Eta gero, baita ere, erabiltzen dugu mover origen pieza. Zeroa ez baldin bakau, komenitza egin lekuan, zeroa hemen zegoelako induelako pieza, bai, ere atu egiten du, bai, orduan mugitu behar dugula zeroa, mugitu egiten dugu zeroa. Eta hau da, eta azkarra, geometria atera alizateko, bale, gogoratu, bigarren aukera dela. Hor, iruki txiki horretan, bigarren aukera dela, geometria perfiladorearekin atera alizateko, eta behar dugula nahi eta nahiez, solidoa jarrita.